aurten e, zuaitz eguna hemen ospatuko dugu e, ikaslekin. Aurten laskoraineko ikastolako bosgarren mailakoak arituko dira landaketa lanetan. Eta aurten, bueno, usabalgo e, poligona okeratu dugu, ze da zona bat, e, bueno, beharko, behar, behar duna pixkatola naturalizatzea, ez? Eta zentzortan, bueno, aria e, aritzak landatzen. E, bi biaritz mota landatzen naigea eh Kerku Rover edo aritz kandunduna eta Kerkus Petraea ere bai eh aritz kandun gabea eta bueno hemen sortuko dana da e, urten poderioz ba, baso, baso moduko bat, pentsatzen dugu gero egokia izango dana ba, langileak eta mendikan pasatzen den jendea atxeden hartzeko. Azkenen beraiek landatutako zuhaitzak gero hori menean gehatze zaie eta ikusten dute ba, urteekin eta nola landatu zuten zuaitzka horira da, zuaitza ondia bihurtzen dan eta hori betirako gehatze zaie berdeguneak diala hirietan eta herrietan birikak, ezta. Hala ere Tolosaldean badaukagu hortan e, ba handi bat, ez? Ingurune guztia berdez e, daukagulako, ez? Ni gaulkatuko honiena da da mendira igotzea. Aurten e, badago berrikuntza txiki bat eta da zuaitz eguna eta zuaitza zoka bateratu egin diala, ez? Beraz, e, zuaitza azoka ohiko zuaitza azoka izateaz gain, ba e, eskolako umeak erakusketa bat egingo dute trianguloan, e, Elosegi parkera bisitaldiak antolatu dira. normalean gaina arrakasta handia izaten dute. Ea eguraldiak laguntzen duen hor badago zalantza bat, baina bueno, eh berrikuntza nagusiena hori da azoka eta zuaitzeguna eguna bateratu egin direla. Nik uste dut aurrak e, naturarekiko harremana naturala dutela, ez? Eta ez dela gehiegi ere landu behar, eta hori erakusi araztea, eta beraiei jakin araztea denontzako zein garrantzitsua den, ba horre indarra jantzea importantea dela, ez? Azken finean aurrak gure torkizuna dira.